Gaur haitu dut, hainbat bozeramalei esanez, datorren hiru probintzietako hauteskunde hauetan, lehia bat dagoela PNV eta EH Bilduren artean, eta bien artean erabaki behar dela eta hautatu egin behar dela. Askotan esan dugu herri honetan, hau ez dela alderdi politikoen erosiren arteko lehia bat, baizik eta ereduen lehia bat. Eta egia da, aukeratu egin behar dela, datozen hauteskundeetan hiru probintzia hauetan. Baina aukerak eta oso horretza da. Bi ereduen artean aukeratu behar da. Gipuzkoako eredua, nun PNV, PSOE, PPek lehen indar politikoari gobernuak entzen diote eta beraz eskluitu egiten dute, ero Iruñako eredua, nun gobernua kolaboratiboa da eta denen artean gutxieneko programa baten inguruan adostasunak sortzen dira. Hori da erabaki behar dena. Esklusioa ero inklusioa.